gaurkoan donostian elkartu gara eta ez da kasualitatea. Jakina da eta guztion ahotan dago etxe bizitzarekin arazo handi bat daukagula eta larria gainera. Eta arazo honek donostian bezalaxe Euskal Herri osoan du isla. Gazteok lehen pertsonan bizi dugu arazo hau izan ere, etxe bizitza eskubide sujetibo bat izanagatik ere, ez da behar lukeen bezalakoa eta etzaigu, ala, onartzen, privilegio bat dela esan dezakegu eta privilegio bilakatu egin dute. Bilakatu dutela diogu hau ez delako kasualitatea eta ez da fenomeno meteorologiko baten ondorio. Emantzipatzeko ezintasunaren atzean erabaki politikoak daude eta politika hauek eta erabaki hauek hartzen dituzten politikariak. Gazteoi eskubide bat ukatu eta poltsikoak betetzen dituzten putreak.